Lehenengo eta behin adierazi nahi duguna da egoera hau onartezina dela. Genozidioaren alderik gogorrena eta impunitatearen adierazpenik latzena, pairatzen ari gara, ikusten ari gara, eta gainera zuzenean ikusten ari gara genozidio bat munduko begien aurrean. Horregaitik, Gernika Palestina Herrikimenak eta Jalan Nafarroa Plataformak elkarrekin mobilizazio baterako edo birako deialdia egin dugu. Kasu honetan, Iruñean, Golem Zinematatik aterako da, tantenetan bertan hemen bukatuko da, arratsaldeko bostertan izango litzateke deialdia, eta Bilboren kasuan udaletxetik abiatuko da, eta Guggenheimen bukatuko dugu. Ez da beste manifestazio bat. Hemen jende guztia beharrezkoa daukagu, eta horretarako deialdi berezi egiten dugu. Ekainaren 8an segi gaitezan mobilizatzen. Ekainaren 8an, adierazpen herritar koleretsu eta aliketa kolektiboena zabal dezagun, bai gure herrian eta bai nazioartean. Manifestazio bi izango dira, Bilbon eta Iruñan abiatuko direnak, baina ekimen bateratu bategaz baitere bukatuko dugu. Ekimen esanguratsua, ezberdina, berritzailea eta liberdinean ozen adieraziko diona munduari, Euskal Herrian badagoela herri bat, Palestinarekin dagoela eta genozidioa amaitzaren beharra ozen aldarrikatzen duena. Horregaitik, Euskal Jendarteri, eragile guztiei, jendarteko sektore guztiei, hemen gauden adierazle nagusi handi batzuek dagoen bezala, adierazten duguna dela, Gernika berririk ez dugula nahi, eta Palestina pairatzen duen genozidioa behin betikoz amaitu beharra dagoela.